Kaixo eguardion danoi, eta mila esker, prentsaurreko honta agertu zeaten danoi. Agerraldi honen helburua nagusia datozen udal hauteskundeetarako EH Bilduren herri programaren neurri nagusietako batzuk aurkeztea da. Herri programa osatzen ari gara eta herritarrekin harremanetan jarraituko dugu bera osatzeko. Hauek dira 10 neurri nagusiak. Azkoitiko irisgarritasun plana eguneratuko dugu. Behar gehien duten auzoak lehenetsiz, Floreaga, San Martin, Plaza Berri. Irisgarritasuna guretzako oso garrantzitsua da. Herritarren eskubideetaz ari gara eta hauek errespetatzeko lan egingo dugu. Horretaz gain, Floreagako 2. faseko igogailua gauzatuko dugu ahalik eta lasterren 2019 urtean. Elkargunaren privatizazioari amaiera emango diogu eta kudeaketa zuzen eta publikoa ahalbideratuko dugu. 10 urte beteko dira elkarguneko kontratua sinatu zenetik eta aurten amaituko da kontratu hau. Beraz, EH Bildutik honen gestio zuzen eta publikoa bultzatuko dugu. Herritarrentzako zerbitzua hobetu eta bertako langileei baldintza duinak emateko. Herriko kirol instalakuntzen egokitzapena eta berritzea gauzatuko dugu Gipuzkoako Foru Aldundiaren elkarlanean. Aldundiarekin elkarlanean. Azken urteetan, herriko zenbait kirol instalakuntza txiki eta zaharkituta gelditzen ari dira. Horregatik, esan bezala, Aldundiarekin elkarlanean arazo horri irtenbidea emango diogu. Pentsionisten bizi baldintzak duintzeko diru laguntza sortuko dugu. Azkoitiko kultur egoeraren azterketa egingo dugu, herriko sortzaileei zein kultur eragileei duten balioa nabarmentzeko. Berdintasun politikak berreskuratuko ditugu eta berdintasun teknikariak kontratatuko dugu. Aspalditik daukagun borroka bat da hau eta irtenbidea eman beharrean gaude. Ezinbestekotzat ikusten dugu berdintasun tekniko propio bat izatea udal plantillan, berdintasun politikak garatzeko. Etxebizitzak alokatzeko diru laguntzaren oinarriak aldatuko ditugu. Laguntza hori adin guztietara zabaltzeko. Azken urteetan ikusi dugu prekaritatea ez dela gazteen egoera bat soilik, eta horri irtenbidea emateko egingo dugu aldaketa hau. Gazteei ez ezik adin guztietako pertsonei lagundu ahal izateko. Ondasun higiezinen gaineko zerga aldatuko dugu familia unitatearen diru sarreren araberakoa izan dadin. Zergen progresibitatean sinisten dugu eta horretan lan egingo dugu. Dendari txikiei alokairua ordaintzen laguntzeko diru laguntza sortuko dugu. Etxebizitzako alokairuarekin antzera, ikusi dugu dendariek ere lehenengo urteetan ez ezik, beste urteetan ere egoera larriak igarotzen dituztela. Eta hori arintzeko asmoz, lokalaren alokairua ordaintzen laguntzeko diru laguntzak sortuko ditugu. Eta azkenik, baserrietako esplotazioetan eraikitzeko erraztasunak bultzatuko ditugu, behar diren udal aldaketak eginez. Eskerrik asko.